Gaur Gasteizen 11 batek bere batzar orokorra bildu du eta bilera ospatzen ari da une honetan. Batzar orokor honen helburua bikoitza da. Alde batetik, alderdiak urte bete duenetik, alderdiak eman dituen urratsen berri emango da eta balorazioa egingo da alderdiaren lehenengo urtearen existentziaren inguruan, baina bigarrenik baita ere hurrengo hauteskundeei begira jarriko gara. Datorren maiatzean ospatuko diren hauteskundeei begira hain zuzen ere. Gure ustez ezinbesteko erronka izango delako hori Euskal Herriarentzat, baina baita ere 11 batentzat. Guk beti esan dugu eta adierazi dugu gure asmoa Eusko Alderdi Jeltzalearekin abian ditugun elkarrizketak ondo bukatzea dela eta guk itxaropen hori daukagu, baina horrek ez du esan nahi 11 batek ez dituenik bere etxeko lanak egin behar eta horretan dihar dugu. Eta horregatik gaurko bilera, gaurko batzarrak lehenengo urratsa izango da horren hauteskundei begira 11 batek bere burua prestatzeko. Gaur martxan jarriko ditugu hainbat talde programak egituratzeko eta baita ere 11 batek dituen gizon eta emakumeak prest jarriko ditugu hurrengo hauteskundei begira.